Hau kotxea zeinek lagaditzu? Hau lagun batek adizkide. Lagun batek? Bai jauna, kolekzionista da eta aldakizu ze auto da nau. Ez? Hau da, gogomobil bat. Gogomobila? Gogomobil, mungien egindako kotxe bat. Bai jauna? Da noizkua edo? 1963koa. Aldakizu zergatitan gogomobil. Zergatik? Barru zozenean ateratzeko gogua sartzen zaizulako. Iztu, neguaz eta hementxe 2 ordun. Adizkide eta gaur noa guaz. Gaur Gamizfikara. Gamizfikara. Gamizfika. Bizkaian. Mundialdean. Bai. Mundialdera. Bai jauna, edaki. Hau kotxu zereko, gasolinak edo, kafesniak edo, no sé. Azkarra ezin dagun, Da izen batean nuan? Zer batean? 10, orduko 10. Pasa. Danek adelantatzea dituzte. Bai. Venga, gogomobil, eman eurre. A ver, honek ze indar gehiago ematen joan. Alabin, bomban, aleti, geuria. Presio, nekatuko zea. Lasai, Casablancako guardaespalda bezala niko. Itxuitaki Casablancako guardaespaldairen baria jartzen zen. Irikia tia, adizkide. Etzak, horrekin kotako bila. Gamizfika, Bizkaiko mungialdean kokatutako udalerria da. Hementxe. 1.200 biztanle ditu udalerriak. Eta oin, udalerria esan dudala, kezka basartu zait. Zergatik da Gamizfika eta ez Fika Gamiz. Eta herritarra zer dira, Fika Gamiztarrak, Gamizfikatarrak, Fikatarrak, misterio argitzeko badakinu ajun, etorrenekin. Momentuan gauz, Gamizek. Gamizen gaude, bai. Gamiz da. Zetez Gamizfika. Bai. Izen ziren Gamiz herri bat eta Fika beste herri bat. Baina 1908 Eta sortzin? Fikeko udaletxiek, esan dutxon Gamizeko udaletxeri, aberal badire, bie bat izen, ze gastu asko egon ziren. Aiba. Gastu asko, eta orduen, horre gastuek badan hartin pageu, eta bai, alan, biztanle gehiago badire, bai hartuko zen, subentzino gehiago. Aiba. Beraz, leheno, bi herri zineten da, hori da, bai. Batean elkartu zineten, diru aurrezteko eta subentziok eta jasotzeko. Efectivamente, hori da, bai. Eta gauza bat, azir, Fika Gamizfika zergatik dago GF-ren aurretik edo... Bueno, ez dago zekusik, eta ganera gaur egunien, Eurepe, ametik apurtxu bepasa bizie, Gamizea hemen dau, Fike goien dau, kilometro bira, eta erdien hori giondekuena... No, gion. Gion. Da, Gamiz-Fika. Gamiz-Fika, bai. Hori zetez, Gamize da, bai, Eurepe dino die, no guasata, del gion. Así de gente azetan del guión. Errepiteko edo? Bai, emitiendo bai, efectivamente, Gamiz-Fika, eta batzu ja, bromantzin edo, bai, esaten dire, ¿de dónde es da? Del guión. Aurrera! Bai! Torri, tranquil! Lagun, barrura apurtxu bate. Lasai. Joga egiten dut. Joga? Bai. Erropak lasaiak. Erropa lasaiak? Zuretzat, hori ondo da zuretzat? Bai, niretzat ondo da. Hau ez da? Zoriztu txuduko zu, Egin jarra lasai. Zabaltxue, zeuzer eta... Badaukazu zeuzer, netzat? Bai, egon bada zeuzer. Hau, lasaitxu ez da, bestia baino gotu ez da. Hau, ganetik ipintiko. Vale. Fresko. Oso, uneke, kostatzen jatez eta atzen. Bai. Laguntzen bai ezu? Iztu benetan deko zuz, Ez que ni kostumbre bat egon deko zuz, nire gizena zabal egon deko. Ez que estu dia. Hola. Badato. Modan jarri di honek. Modan jarri dira, baina zuetat ez dira honek, iztu hemen, behian. Ja. Badato. Bator. Latza. Hola egiten. Hola, oso ondo, kusten zu? Hola. Lasai. Oso ondo, Mari.
Bueno, ni gogula zaben. Vale. Eta lehenengo. Hau, ustuzu pinta hona dala, hau, jo itxeko? Ez da pinteris ikusirik. Telebistan agertzeko moduko dala? Telebista, bueno. Telebista moderno izango da, eta zu moderno, zaz? Vale. Oren kobra. Kobra? Ojo, kobra? Kobra, bera. Hauxe da kobra. Kobra zin da? Hauxe. Kobra? Hone, kobra? Ingo, Buru gora. Eramen ingo kobra? Bai. Kobra? Ba. Artzean eta gora. Juan Martín, ikusten zaitu pixkat uniformea edo ez dakiz zer landikoa? Bai, laneko erropak. Eta zertzera, Juan Martín? Ni naz udaletzeko jefe de brigada. Jefe de brigada? Baina, lehen egon naiz Gamisfikako alkatearekin, Asierrekin. Bai. Bai, eta gaur, guain, jefe de brigada zautuet, ore bat, ez zautzea, hemenko herriko importanteak. Bueno, importanti edo, langile bat. Langile bat, ez da? Hemen txikusten nahi naiz, ze eskultura edo daukazun hemen. Euskal Herriko mapa bat. Bai, Euskal Herriko mapa ikusten nahi hemen txe, eta hemen dakazu erdin zuaiz bat. Zuaitz aretsa. Aretsa. Bai, Gernikoan retoñoa da hori. Dios, Gernikako... Ba, retoñotxua da. Gernikako zuaitzaren retoñoa da. Eta hemen Euskal Herri erdin dakazu zure etxen jarrita aritza. Hemen gani patan bazara, esaten dozu, hemen Gernikaan, eta esaten dozu bitxuritxe hor, Araban, Frantzion, dan eta zorinteta. Baina detalle bat, Juan Martín, Bizkaian ikusten dugu, hemen fika dakazu markatuta. Bai. Garrantzitsua. Bai. Baina gamitz ez dago. Ni fikarnaz eta gamisen lan egiten dut. Bai. Nina hemen haitzi jaioa, da gamise nina erregistreta, registro zibilen, fikako juzgaduan. Ni izango nitike erutio moikano de fika. Esken, fikarra, ez da, bai. Eta hemen txedakazau registroa? Bai, ertzen da. Erakutxeko jazu? Bai. Zure registrotik aurrera, denak gamiz fikako. Aurro gorri ja gamiz fika da. Beraz, zuze, azkeneko fikarra. Bai, txikitxua egin dut, bueno. Eta zu, eskonduta daude, Juan Martín? Ni bai. Eta ze eskondu zinean, gamiseko elizan edo... Ni elizak azenaz horren beste ador. Alkatiaz, udaletzean esan honen zetz. Adios. Adios, ez udaletxe eta ez eliza. Ez, ni apurrute berezi, xunaiz. Bai. Zentzen eguen nonon egitea, hor kurro baten hor mendien eskonden eiz, hor errepide ban. Errepidean eskondu zinean? Bai, ziketil esan bada bide errepide baten, kurro baten eskonden etzen ni. Zarrena ni. Fiken. Fikako edadetuena. Sarrena esati ez da politxe izeten. Zer da? Mesia. Mesia? Egun hori ikusten duzu? Bai? Da. Erderaz... Euskaraz. Euskaraz hau? Hori erderaz. Euskaraz domakatan. Domaketan euskaraz? Da, azte barruen? Erderaz. Erderaz. Ze kanal da hori? 7. 7? 13 ipintzen dago hor. 13 telebizion. 7. 7, zuz 7 dakazu. 7. Punto. Mesi ikusiko pixkat, neuk ere zeurekin, bale? Bale. Ahí va, altza horrek. Badabilori, a ver. Tak. Horra beto. Hablar de Dios, hablar en nombre de Dios. Sermoia luzia gaur. Sermoia luzekin die. Baizta? Batzuk ordu errezen bestatzuk irurdu laun. Segun. Zuk zen nahi xao, motza o luzia mesia? Ordu errezen niko. Nahiko, ez da? Bai. Horte guia. Erderaz baina? Erderaz. Nik euskaz erresten dut. Euskara zingo guk? Hor erderaz ekin di, nik euskaz emetik kontesten dut. Zuk euskaz kontestau? Importante. Eta guria zeru da zaima zantu izan bedi zurixena. Betorkigu zuen reinua. Egin bedi zure naia zer horrezen urrande. Emoio zugor egunako ogia. Parkatu gure zorrak, gure sordunari. Parkatzen dut zure eskero. Dezu izu itxiten eta zinioan jauste, baina etxetik jaongo izu zamen. Amen. Eta, zabazkazu, makila asko inaki? Bakarra, baina multifunción, multiusos da. Aiba, Dios, itxonea, makila desmontable da. Bai. Roskak indijoa. Bai. Aiba, ez nu sekuleko zirako makilek. Hau da, oinez ibiltzeko, baina gero, trabankulu ezberdinak egiten dira hemen, segun zertarako. Segun da, ze eginkizunetarako. Bai, hauxe. Oreina, ez da? adarra seintakoa. Adios. Hau isilik, baina zagarra bat oztu legal bat ozu edo. Osea, sartu eskio, paseo batean, Hauzuko ari beti, Hauzuko ari beti. Hori. Zena bete hauzuko. Jo, beste multifuntzionala,
hor dago. Karo, hemen makila banima dago, osea, sagarra banima dago, eutxeta, i bera, raka. Beratza, apurtu harik, Bai. Hartu sagarra eta jak. Horioketa. Zer da, hemen. Ai, ba, dios! Zer rutxeta guzti. Honi, leitzia badao, makilan deker. Bai. Kontuz ibili barrekoa. Kontuz, honen moztu itxentu. Hemen momentu itxentu. Bai, Kriston, honek hau oso ondo zorroztuta da baina, Rota guzti, adios, hau, lanza bat desela da, ezta? Kontuz, Bai, hauren moztuta da. Hau, basurde bat edo, osea, ejertzito ingleseko regimentu bat asaltzen baino ere bai, honekin, zuluk bezala. Da, pixkadola jarrita, oso polilla. Impresionatu dana zure makilakin Iñaki. Zeizen daukazu, izena? Ricardo. Ricardo Corazón del Atleti. Ricardo Corazón? Del Atleti. Bai? Jaio, sí, bitu. Jaiotzerakoan la komadrona honela, ipini. Adios. Lehen urtean nintzen Bilbon. Lehen urtean? Bai, eginan. Ricardo, zomat urte euskazu? 50. Behin jago udaritzera, hemen dekogu eskaera bat, instantzia bat, eskatu nahi dugu, hemen herrian kale bat eta bitxa atleti dizenean. Kamisen, kale bat egon dadila? Edo enparantza bat? Bai, horako bai. Atletik Klu? Hemen dago, eskaria. Eskaria? Udaletxera eramateko? Bai. Irakurri ezaket? Hombre, noski. Ojo, Ojo. Gamis Fika Atletik Peñak udalari eskatu nahi dio herriko kale edo lekuren bat Atletik Kluben izenean ipintzea. Bihotza txuri gorria duzuzuk, A tope, bai. Esan daiteke Gamis Fika ezagun egin duzuela zuek? Alegin egiten dugu, baina. Badazpada, zuegan pentsatu dugu, eta proposamen bat ekarri dut, kalea nola gelituko zan ikusteko, eta erakutsiko dizuet, kalea... Epa, ez, kendu, Kendu, barkatu. Lapsus txiki bat izen da Gipuzkoatik gatoz da barkatuko jasue. Ricardo, bihotza ontsa bai pris jatzulo hola, Bihotza bueno, barkatuko duzue, Gipuzkoatik gatoz da. Ricardo, oain bai, gure proposamena hau litzake, hemen goian kalea, Athletic Club Bilbao. Baina, ikusta Ricardo ze pasio daukan Athletikekin ustot, hori gitxitxo dala, eta beraz, kalia hola segelituko litzake, edarki. Kusi. Asier. Tratu egin dago, eskua mandute, hau paleti. Haude, lau errotako errotia. Bai. Lau errota daiko zamen. Eta hemen eiken nune da, normalmente eizu ikena txakinarto esaten ana. Txakinartoa. Zer da txakinartoa? Txakinartoa da, hartoa sortzile dakoa. Osea, sortzile dako hartoa. Oso gogorra. Hau hartoa hemen bakarritau. Mundu guztize, hau etorzen Mexikuti eundela 350 urte. Eta gaur egunean, hau mantenitan dan komarkia, hauxe da bakarik. Así que, monumento historiko eta aparte bai pixat esklusibo ere, bai? Esklusibo bai. Hemen beti zigara zibarita zaputxu behar. Kalidadea mantenitzako. Kalidadea mantentzeko importantia dela. Orduan, kalitate handiko hartoa da, ez da? Kalitate handiko hartoa da. Gaur egunean erabiltzen da, estrellas Michelin, 3 estrellako Michelinek, panaderuek, artesanuek edo panaderos pijos, que les llamo yo. Nola jartzen da martxan errota, Luis? Errota, martxan botateko leleko, ura idi berda. Ura idi berda, ameti palanko leti, ura idiku. Irina urtetan deu, hor, behar. Hau kentzen badu, geldituten da, ez da errota. Holan gelditu iten da. Eta beste zeo zer badakazu, Luis, hainbeste sorpresa artean... Entxe dala denpora gitxi etordatezan gobierno baskokoak. Adios. Eta topedostia zen lapak. Lapak esklusiboak direnak, hemen bizkizen ez dau beste lekurik antza, hemen dau. Esan itzian, hemen dekozu tesoro bat ekozu hemen. Zelan ez dut zuen emongo permisoa eta gauz egin. Tesoro bat ekozu. Hemen etxe honetan azpin hor uretan lapak daude? Hor uretan, hor dauz lapa asko. Lapa asko, baina lapa berezik edola? Berezietie. Lapa, itxosoko lapak eta beste bat hau lapa zebra esaten dana. Bai. Ez hor dire autotonoak. Autotonoak. Lapak ikustia badaude? Lapak ikusilis, bai. Kuskuz lapak. Lapak ikustea. Hor dauz. Bai. Bai. Ara, ikusi, hau da, gamizko lapa esan diazu, ez da, Luis? Gamizko lapa da hori. Hau jatia badao edo?
Hau, lehen hau jatezan. Gaur egunean, protegite dau eta multia dau, handia dau multia. Hau honek uiztan atrapezkeron. Abai, zenbateko multa, Luis? 6.000 eurotik gorakoak. Ostia! Ara, uri pizkatasi da, atatzen. Zenbat urpila atatzen nahi da. Seguru, algea hemen, ze Kristo. Bustitzen nahi gaina. Hau zer gaude hemen. Niagara kataratak ze Kristo dau. Mikel, zer moduz? Ondo, base indarra, Bai, bueno, Luis, ni manoa, bestela mundakan agertuko naiz surf tabla gainean da. Hala, eskerrik. Zure izena? Begoña. Begoña? Bai. Zuaitz? Besarka da bai? Voy. Uy, chico, qué majo eres. Zaten sabes? Satorrak atrapetan. Satorrak atrapetan. Satorrak atrapetan? Bai. Baina, honekin? Bai, hemen da zuba. Oh, Dios, Begoña. Iepa, esan. Hemen honi. Begoña. Iop. Baina, honekin zeitzen duzu ba? Horgaz, lurre zabaldu. Zabaldu? Bai. Bai, hemen imik guru oso. Zer da hori? Hau. Makine, Ojo, zer da hau? Hau satorrako izteko sepoa. Sepoa satorrak harrapatzeko? Bai, atrapetako, bai. Begitu. Hemen zuloan, hau aldarri bet. Eta bestia, entrada y salida. Entrada y salida? Oin, palu emin behot hemen, non da benen jakitzeko nauk. Baina pintzen duzu? Hau. Palua, eurra? Ametxe. Jakiteko non dauen? Non dauen. Ezapaltzeko? Bai. Asko dabil, sator asko dabil? Bai dituzu zemezu. Barruti dabil, Askatzuz gustatzen? Ez niri? Egunero nabili hemen bueltaka. Egunero bueltaka? Bueltaka, ia, non jau da ben. Egunero biltzera behira? Bai, ikusten badot, hor nator. Neozu geuke postia, makinakin? Lagunduko izunik? Bai. Bai? Ia ba, ozen. Begoña. Jubilauta zauz, ezta? Bai. Da, ze la pasatzen Con 80 años sasoi este, jubiletako ba. Garo divertien ba, gisa. Hori. Egingo dugu, zeure urte betetzea balitz bezala, nola ingo zenuken? Bai. Hone, nik tonua emango, bale? Tonua balitz bezala. Pip, pip, pip... Egunon? Iepa! Eta azten az, egoak eban izkio, nerea izango ze, enuen alde egingo, baina horrela, ez gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite. Gero azten az, zoriona zuri, zoriona zuri, zoriona Begoña, zoriona zuri. Ai, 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 Toma, bonito. Hori da, cumpleañetan? Ekin dutena. Begoña? Iepa! Ni Mikel, zu? Kennedy. Zergatik, Kennedy? Bueno, nire osabak esan duen ja umetarik, Kennedy nantzadeko tala, eta zerien da, bueno, handiteko Kennedy. Orduan, osabak izan zizun txikitan, Kennedy nantza zen dela. Altzadeko, Bai, bere ze izena da kasu? Javi Rique. Javi Rique. Bai. Hemen txarra zepila, bai. Bueno, txikitan, ikusten zuen bezala, badaka Kennedyren antza. Ezta? Hemen dekotez Kennedynak konparatu nahi bazu. Hemen dago Kennedy. Ezta, ikusi. Badaka antza, konparaketa egin bat dugu, bueno, Javi bi Kennedy daude, horrazkera berdina dakate, komuniokoen hementxe, bate daka liduzko, beste daka txakurra, Ez, hor ja,
Kennedy eta Kennedy, ba, Bueno, bigotiekin. Bai, bigotiekin, ba, pizka. Da, antza gutxixeo. Bai. Hoiz ez da, ikusi pizka bat. Ba, zer potolo, no? Bueno, bai, biziz, osasun. Bai, pixka aldatuta daola, baina Kennedy nola, hau ja ez dagoen gure artean, ba, eta zu bai, ba, bueno, ikusi beharko genuke ze antza izango luketen gaur egun, ezta? John Fitzgerald Kennedy eta Javi Enrique Kennedy. Hoize, JFK eta JRK. Ni Ameriketan hasikoa naz, hemen jaio, Euskadin, eta 5 hilabeterekin nire familia osoa Ameriketara joan zen. Eta han bizi nintzen, 15 urte izan arte. Zeratik joan zen familia, lanera ero? Nire aitzenen aitze egon zen Ameriketan, eta garai hartan meko jente asko joaten zen, baina aitak bakarrik ez zuen nahi, orduen familia osoa eraman zuen. Ni etxean beti da nik egin da euskeraz, eta gero hortik kanpo nik inglesa egiten nuen. Gaztelania, 0, nik egin ezer, eta orain bere. Han inglesa eta euskera. Bai. Eta 15 urtekin Euskal Herrira, buelta. Bueltan. Gamisera. Gamisera, eta hasieran oso txarto, oso txarto pentsatzen nuen Euskadira nator. Euskeraz dakit, ez dut ukiko inolako arazorik, eta hori esan horrela. Jente gitxik egiten zuen euskeraz, ausartu beste gitxi hau, eta azkenean ikasi behar nuen gaztelanian dida batean, 6 hilabete txartu, eta orain bere txartu egiten dut, baina derrigorz ikasi behar nuen gaztelania. Euskeraz nola moldatzen zen hemen? Ze zure euskera ere partikular izango zen? Adibidez, Ameriketan oso tipikoa da hemen egiten dugun moduan, ez dakit duen hitz bat euskeraz egiten dugu, gaztelaniatik hartu eta euskeratu. Pues gauza bere egiten genuen guk, hitz bat hartu inglesetik eta euskeratu. Trokagaz noa pinudiek eramaten. Truck da kamioi bat. Baina ez nire familian, euskaldunek. Han Ameriketan euskaldunak hori zatutu. Trokagaz noa pinudiek eramaten ez dakit nora edo, beizek edo dana dakoa. Besterik horrela? Bai, windowa. Windowa? Bentean ni esaten dugun moduen, pues windowa. Bai, windowa aixi zu. Eta ni windowa aixi. No, te askotarako. Horixe. Tell the people what she wore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time that day. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time that day. Viva eso. Stick around, we'll tell you more. Guess there isn't any more.